Ukrainiako gertara lazgarriek beste behin agerian utzi dute imperialismo basati honek ez duela inongo arazorik milaka pertsonen bizitza arriskuan jartzeko horrekin dirua irabazteko aukera badago. Horretarako, egoera konplexua aztertzeko gaurkoan elkarrizketa bat izango dugu. Horretaz gain, berriz esku hartuko diogu ere, garaiotan aktualitatea handia duen herri mugimenduaren inguruko eztabaida zabalari. Honetarako eta askoz gehiago, ongi etorri gaurkoan, Burdin hasiera. Europa está en guerra. Europa está en guerra. Estamos en guerra. Quien quiera paz, se prepare para guerra. We must act like any wartime. Nous sommes en guerre. Bueno, gaur gai asko eta oso komplikatu ditugu, beraz, zuzenean zentroan sartuko gara. Horretarako, lehenik eta behin, aurkeztuko ditut nire mahaikideak, eskubitik hasita, dago Ander Goiatxe. Gabon. Nadia Perez. Aupa. Garazi Larrion. Kaixo. Eta Matxina Arburu. Gabon, Martin. Ongi etorri guztiei. Programa guztietan bezala, azken aldiko aktualitatea repasatzen hasiko gara. Ezinbestean, Ukrainiara begira abiatuko dugu aktualitatea. Izan ere, Putinek Donetsk eta Luganskeko herri errepublikaen independentzia onartu eta operazio militarra abiatu zuenetik, geroz eta gehiago dira herrialdearen aurka zigor ekonomikoak jakinarazi dituzten herrialdeak. Mendebaldeko potentzien eta Errusiaren arteko talkak, gerra politiko, ekonomiko eta militarra zabaldu du azkenean. Testuinguru horretan, Errusiak eta Txinak euren ekonomien desdolarizazio prozesua bizkortu dute. 2014ko Krimearen desanexioaz geroztik, mendebaldeko herrialdekin zuen harremana okertuta, Errusiak adostasuna lortu du Txinarekin euren arteko salerosketetan dolarrik ez erabiltzeko. Hala, banketxe estatuatuaren bitartekaritza ekidingo dute bi herrialdeek. Gurera etorrita, Laudioko gaztetxea berriz desalojatzeko bide judiziala abiatu du udalak. Gaztetxeko kideek hasieratiko hartarazi zuten bezala, udalak ez du asmorik Lamuza parkeko obrak amaitzean gaztetxea hango kideei itzultzeko. Gauzak horrela, jardun politiko aurrera eramateko asmoa berretsi dute gaztetxeko kideek. Era berean, apirilaren 27an izango da Igorreko Kinu gaztetxearen aurkako epaiketa. Kinu gaztetxeko kideek abuztuaren 9an jakinarazi zuten arriskuan zegoela espazioa. Zabadelekin akordioa lortzea da orain haien asmoa. Hori gutxi ez eta Burlatako gaztetxeak ere erasoa salatu du. Hain zuzen ere, gaztetxea eraitsiko dietela jakinarazi dute. Kirol instalazioak eraikina ditu udalak egun gaztetxea dagoen tokia. Bien bitartean, Gasteizko kampuseko gela batera sartu dira IAko, UIBko eta UETeko kideak antolakuntza politikorako espazio bat bermatzeko. EHUko magisteritza fakultateko lehenengo mintegia jarri dute lan politikoaren eskura. Politika egiteko baldintza errealak ziurtatuko dituen espazio bat exigitu diote unibertsitateari. Gaiz aldatuta, N1 errepideko bidesariaren aurkako mobilizazioek aurrera jarraitzen dute. Beasain eta Bergara arteko peajearen kontra mobilizatu dira. Beste behin, 100 lagun, Goierriko Kontseilu Sozialistak deituta. Bidesari berriaren ezarpena, bizitzaren garestitzearen beste adibide argi bat dela salatu dute Goierriko Kontseilu Sozialistako kideek. Migranteen auzia albisteta beste behin ere, pertsona bat atxilotu dute Miarritzen hainbat etorkini muga zeharkatzen laguntzeagatik. Hori gutxiez eta 13 pertsona atxilotu ditu poliziak. Antza, Iruneko bi etxe bizitzatan 75 atzerritar zeuden erroldatuta. Ordaindu egiten zioten haren jabeari ustez iruzurra egiteko. Lakuaren hezkuntza lege berriak piztutako eztabaidaren erdian, hezkuntza publikoaren kalitatearen gaineko datuak hartu dituzte titularrek. Izan ere urtebetean 130 onditu da eskolaz kanpoko klasea jasotzen dituzten Euskal Sare Publikoko ikasleen kopurua.
Politika instituzionalean zatiketa agerira atera du Eusko Alkartasun Alderdiaren 13. Nazio Biltzarreko Kongresuak. Kritikoek parte hartzeari uko egin ondoren, deituta zeuden 153 baino ez dute parte hartu, Eba Blanco idazkari nagusi izaten jarrai dezan erabaki duen kongresuan. Hala, harremana gaiztotuta zuzendaritzak kanporatu egin ditu alderditik Maiorga Ramirez eta sektore kritikoko beste hainbat buruzagi. Parte hartze demokratikoaren aurkako erasoa dela ulertuta, alderdiaren demokratizaziorako talde eragilea sortu dute buruzagitzaren aurka daudenek. Hauek dira azkenaldiko berri albiste nagusiak, beraz, nahi zuen moduan, interesgarri zaizuna azpimarratu edo? Bueno, nik errefortzuko klaseen gaiari helduko nioke, ez da gai berria, ikasle abertzaleak bera ikasturte osoan zehar hezkuntzaren elitizazio prozesua salatzen ari da, eta guzti hau zeharo bat dator horrekin. Eta ikusten da nola errefortzu klase horiek zenbat eta gehiago izan, horren osagarria bihurtzen den hezkuntza ohikoa ere, kalitatez jeisten ari dela, ikasle askok badukatelako ondoren hezkuntza hori osatuko duen beste klase batzuk, eta nola klase partikular horietara edo errefortzura joan ezin den hori geratzen den kalitate nahiko basuko hezkuntza batekin. Bai, nik ikusten nuen hitzaitea pixkat Irunen atxilotu zituzten etorkinen ingurun, iruditzen zaitelako importantea remarkatzea orokorren albistegietan indutenan kontra, haidena adierazten dalako pertsona hauek bai gizarte laguntzak edo mediku zerbitzu horiek lortzeko egin duten joku itxusi bat edo haidelako adierazten, eta realmente seinalatu beharko litzekena badalako horren atzetik nola pertsona hauek iritsi behar duten legez kanpoko bide hauek erabiltzea realmente bizi baldintza minimo batzuk bermatu ahal izateko, ez? Eta gainea nola etorkinen kasun areagotzen dan zailtasun hoi, etengabe paperik gabe etortzen dienen, paperak lortzeko behar izaten dutelako errolda bat, kasu honetan da berei ere atxakatzen zaiena, ez? Errolda toki baten etziena bizi, eta nola sartzen dien etengabe zirkulo bizioso baten zailtzen diena bizi baldintza minimo batzuk bermatzea, eta gaina komunikabitek iteuten lanadan justo horren aurren kontrako irudi bat ematea beraiena. Gainera hor gehitzeko komunikabidei dagokionez, ikusten dugu nola etengabe zabaltzen dituzten horrelako diskurso razistak eta hartzen duten presentzia horrelako berrien zabalpenek. Orduan nola erakusten zaigun imigranten irudi bat, zeinak etortzen diren ona gure laguntzez aprobetxatzera, inkluso lana egiten dutenen kasuan lanak entzera, eta bar luze bat. Eta hau zabaltzen den bitartean, aldiz, milioika euro lapurtzen dizkiguten kasuak isilpean gelditzen dira. Nik akaso, gaiez aldatuta, nire buruan izan dudan kontu bat izan da Eusko Alkartasunaren barne krisiaren auzia, ez? Ja da, auzi luzea da, baina egia da, nahiko eragerikoan azalera zidela, ez? Horabiteko kontrakongresu baten bidez, eta kritikoak egin duten apostu horrekin eta... Eta, nik uste hor, remarkatu beharra dagoela benetan zein den auzi horren gakoa. Eta gakoa nire ustez da EH Bilduren izaera politikoa, ez? EH Bildu hasiera batean ezberdinen batuketa bezala sortu zen, koalizio formatuen edo, posizio politiko desberdinak zituzten agenteen batuketa gisa. Eta, EH Bilduren sorrera garai hartan zegoen paradigma hori edo badintza hori guztiz aldatu dira, ez? Egun ez dagoelako posizio politikoan hitzik edo desberdinik, garaian gainera borroka armatuaren inguruan zeuden posizionamenduak izan ziren, akaso, euren arteko desberdintasun nagusia, ez? Programan, desberdintasunak bazituzten, baina agian mugatuagoak. Eta egun, aniztasun politiko hori ezabatu da, batez ere sortu alderdiak izan duen posizio aldaketa dela eta, ez? Horrek bere baitan, eragin duena izan da, EH Bildu bera, koalizio izaera horretatik, bizkanaka alderdi klasikoaren izaerara aldatzen joan dela, eta horrek ekarri zuena garai batean izan zen, momentu batean, aralar bera, ez, desintegratzearena edo desagertzearen auzia, hain zuzen ere, arrazoi horrengatik. EH Bilduren baitan, aralarrek egiten zuen ekarpena, eskaintzen zuen posizio politiko alternatibo hori sortu berak hartu zuelako, ez. Eusko Alkartasuna da zentzu horretan, bigarren, ez dakit, biktima edo, prozesu logiko horretan, erderaz kronika de una muerte anunciada, ez, esan daiteke.
Eta, nik uste agerikoa zela, Bilduren baitan ere ze prozesu ematen ari zen, eta kritikoek hor hartu duten norabaiteko euren, ez dakit, posizioa bermatu nahiaren figurari, baina nire ustez, nahiko posizio zailan daude, eta tendentzia bera Bilduren baitan pixkanaka anulatzearen edo diruitzaren izango da, ez? Euskal Herritik munduan beste puntara junda, ipatu dugu Rusia eta Txinan arteko transakzioak ere orokorren euroak pixu gehiago hartuko dula, eta beraz dolarran pixua jeisten jungo dela. Ni naiz ekonomian aditu bat, baina begibistakoan gauza bat esango dut, eta Txinak eta Rusiak apostu bat egin dutela, zentzu hortan dolarrarekin daukaten menpekotasuna geroz eta txikiago izan dain, eta ondoren Ukrainian gaian sartzen gehanen agian aipatuko dugu, baina guzti hortan Ameriketako estatu batuen aldetik ikusten dugu jarrera oldarkor bat daukan zor hori eta inflazio horri aurre egiteko dolarra indartzea berrezkoa daukalako, eta Ukrainian ere jokun daun beste puntu bat hori dela. Mai gainen jarri nahiko nuke. Luzerako ematen du gai horrek, Bai, hobeto zera sartuko, ze gaur baitu gau disente komplikatuak. Ez dakit, igual, martxoak sortzearen inguruan zerbait komentatzeko edo? Bai, nik aprobetxauko dut, behintzat adierazteko edo itaiatik indan aldarri hoi edo behintzat mai gainen jartzeko, eta, motzen behintzat adieraztea, nik uste dut itaiak behintzat hasieratik indon ekarpen zentrala hoi izan dela, ez? Saiatzea adierazten kapitalismon baitan emakume langileen zapalkuntzak ez daukela atera biderik, eta zentzu hortan, ze garrantzitsu edan seinalatzea, bai, alderdi politiko instituzionalek, beraien aurpegi zuriketako erabiltzen dituzten politika feminista guzti horiek, evidentemente, ez dutela emakumeen askatasunekin zer ikusirik, de hecho, kontrara kapitalan logika hori indartzeko erabiltzen duten politika bat dela, eta eraberen ere programa feminista edo kalen zabaldu godaun programa feminista horrek dauken ezintasune emakumeen auzi aterabidea emateko emakumeen batasun orokorroi planteatzen donen programa erreformista bat sustatzen nahi dalako, ez? Eta zentzu hortan, berriro ere mai gainen jartzea sozialismoa proiektu estrategiko bezala emakumeen auzie solventatzeko edo bintzat gainditu alizateko, eta zentzu hortan gaurdanik ere norabide horretan antolatzen eta borrokatzen beharra, ez? Eta itaian apostu ebintzat zentzu hortan iten dala, aurten gainea eskualde mailan ingo dien mobilizazio guzti horiekin, eta, pixkat bilatu nahi dana hoi dela, ez? Gero eta jende gehiago idea horren baiten antolatzea eta mobilizatzen hastea, eta, horretan jardungo degula. Iruditzen bazaizue, berrietan gehiago luzatu gabe, sartuko gara gaurko gaietan zuzenean. Izan ere, gaur elkarrizketa interesgarri bat daukagu, Ukrainian gertatzen ari denaren inguruan. Horrekin hasiko dugu programa, ondoren beste gai batzuk ikutzeko aukera izango baitugu. Asier Blas, Euskal Herriko Unibertsitatean politika eta administrazio zientzietan lizentziatua eta doktoratua. Publikazio, irakaskuntzan eta ikerketa ezberdinetan parte hartutakoa, eta baita ere medio ezberdinetan gaurko bezalako gaietaz hitz egiten aritua. Mi eskerren egoteagatik eta ongi etorri Burdin Hasiara. Eskerrik asko bidapenagatik. Gaian sartuko gara zuzenean, azken egunetan minutuz minutuko informazioa izan dugu Ukrainian gertatzen denaren inguruan, baina komunikaritzak hor sartu baino lehen, edo hori tratatzerakoan lehenengo testu ingurua pixka bat ordenatzea 2014-15 gertaerak, Krimeako auzia, Iraultza Naranja, Euromaidanen fenomenoa, hori guztia pixka bat kokatzea eta ordenatzea gaur egungo egoerara eraman gaituen testuinguru hori ulertu ahal izateko. Agian hasi beharko ginateke Sobietar Batasunaren erorketarekin. Ze Sobietar Batasunaren erorketa ostean, Sobietar Batasunari agintzen zaiona da NATO ez dela ekialdera zabalduko. Eta 1997an lehenengo zabalkundea eman zen, Polonia, Hungaria eta Eslovakia izan daiteke, hiru herrialde uste lotu zirela, Txekiera barkatu, Polonia, Hungaria eta Txekiera, eta ordutik zabalkundeak jarraitu du ekialdera, eta hor momentu klabe bat egon zen 2001 inguruan. Askotan Putin aurkezten da eta Rusia aurkezten da nolabait ere mendebaldeko etsai bezala, mendebaldeak horrela izendatuta daukalako aspaldi.
baina Putinek nahi zuen zen nolabait ere mendebaldeko bankete imperial horretan eseri, bere eserlekuarekin, eta bankete horretan parte hartu. Horregatik, badibidez, 2001ean, Amerikako Estatu Batuei lagundu egin zion Afganistaneko inbasiorako azpiegiturak errazten, eta base militarra jartzen, espazio posovietar hoien. Eta kontua da, 2001etik aurrera, hori egiten zuen bitartean Putinek, nolabait ere asmoa zeukana zen, aliatu hertsia bilakatzea, Mendebaldearen aliatu hertsia, Mendebaldeak etzekan plan hori berarentzako. Ez zuen nahi banketean esertzea Errusia, baizik eta banketeko kamareroa izatea. Eta hor, hasi ziren, zuk epatu zuen bezala, 2004an adibidez, koloretako iraultza deitua izan zen mugimendu bat egon zen, baita ere egon ziren antzeko koloretako iraultzak Georgian, Kirgizistanen, eta orduan, horietan egiten zen nagusiki, bultzatu gobernu aldaketak, izateko gobernu berri horiek Mendebaldearen menekoak nagusiki. Eta hor, gertatu zen lehenengo aldaketa Ukrainan, 2004an, Mendebaldarzale gobernu bat iristen da, eta 2008an, Mendebaldarzale gobernu honek eta Georgiakoak eskatu zuten NATOn sartzea. Eta NATO orduan goi bilera bat eukizun, eta goi bilera horretan ez zuten Georgia eta Ukraina hautagai izendatu, baina nolabait ere eman zitzaien hitza etorkizunean NATOko kide bilakatuko zirela. Hori bide batez gertatzen zenean, Ukraina NATOn sartzaren alde zeudenak gutxi asko 20%aren bueltan zeuden. Errusiarekin aliantza militar batean sartzaren aldekoak eren batetik gora zeuden, eren inguru eta beste eren baten inguru neutraltasunaren alde zeuden. Pentsa dezagun, 2008tik gaur egun arte zenbat aldatu dian gauza ez da. Gertatzena, demokratizazio horretan problema bat egon zen Ukrainan. 2010an demokratizazio mendebaldarzale horretan problema bat egon zen. 2010an hauteskundeak pro-rusiar hautagaiak irabazi zituen. Segurenik Ukrainan inoiz egon diren hauteskunde lehiakorrenetan. Eta lehiakor eta gardenenetan, ez esan nahi demokratikoenetan, baina lehiakor eta gardenetan. Janukovitzek irabazi zuen, eta Janukovitzen kontrako mobilizazio erraldoi batzuk hasi ziren 2013an, Janukovitzek suspensioan utzi zuenean Europar Batasunarekin asoziazio ituna. Funtsean zena merkatu libreko itun bat. Eta hori, erabaki hori hartzen duenean, azten da mobilizazio bat hasieran txikia zena, Euromaidana deitu zena, Europar Batasunarekin sinatzenen aldeko mobilizazio bat izan zen. Hori horrek hazkunde handia izan zuen, batez ere edabidek lagunduta, eta hortik 2 astetara gutxi gora bera, igual pixka gutxiago, 10 egunetara edo mobilizazioa dispersatzeko errepresioa egon zalako. Eta atzerriko potentzia askok ere esku hartzen hasi ziren hasieratik. Hasieratik adierazpenak egin zituzten Mendebaldetik babesteko Maidaneko mobilizazioa, eta hortik gutxira, abenduaren hasieran, Victoria Nuland, orduan ministro orde bezala izendatu genezakena, idazkari ordea zen, baina idazkari ordea Amerikako Estatu Batuetan ministro ordea da, paseatu zen Maidanetik, Catherine Ashton, kanpo harremanetarako goi-kargua, Europar Batasuneko goi-kargua ere hortik paseatu zen, eta adierazpenak eta presioak etengabe egin zitzaizkion gobernuari. Horrek zer egiten du askotan? Mobilizatzen ari ziren askoren artean, ulertzen zanagatik, dagoeneko Mendebaldearen oso dependientea zen Ukraina, ekonomikoki eta politikoki, adeitzen eman zioten mobilizazio horretan eta adierazpen guzti horiekin, badirudi Mendebaldetik lagundu egingo dituzela honetan. Eta horrek mobilizazioan hazkunde handia ekarri zuen. Urtarrilean, 2014an, mobilizazioak jarraitzen zuen, baina gainbehera txiki bat izan zuen, eta orduan violentzia agertzen hasi zen. Violentzia, pixka bat, atentzioa gehiago deitzeko, eta insurrekzio armatu bat gauzatzen hasi zen. Eta azkenean, 2021ko otsailaren 20an, frankotiratzaile batzuk agertu ziren Maidaneko plazan, tiro egin ziotenak poliziari eta manifestariei.
datuak, kontabilizazio horietan askotan propaganda tresna bezala kontabilizatzen ziren Maidanen hil ziren pertsonak eta datuekin dantzan daude datu horiek, ezta? Baina esango genuke gutxi asko, hor Maidaneko otsailaren 18-tik 20 bitartean 100 pertsona inguru ere hil zirela, horien artean ere poliziak. Zuzenean errua bota zitzaion Janukovitxi, eta orduan Janukovic, edozein oligarka ekonomiko bezala, oso koldarra zan besteak beste, eta azkar eseri zan oposizioarekin, Europar Batasunaren bitartekaritzarekin, eta akordio bat sinatu zuen oposizioarekin. Aurretik ere eskaini zion oposizioari gobernua partekatzea, eta lehen ministro postua, eta amnistia asko eman zituen, oso nola estatua oso ahula zan, oso errepresio inkonsistentea izan zen. Baina otsailaren 21-eko akordio horretan, kontzentrazio nazionaleko gobernua zegoen, eta 9 hilabeteko epean hauteskundeak ospatu behar ziren. Eta kontzentrazioko gobernu horretatik, ere aterako zen teorian konstituzio berri bat, bultzatuko zen konstituzio berri bat. 24 ordu baina gutxiagotan estatu kolpe bat ematen da, oposizioaren parte batek ez du betetzen bere akordioa, sartzen da parlamentuan, eta konstituzioaren kontrako kargu gabetze bat egiten dute presidentaren kontra. Hortik gutxira, filtratu ziren elkarrizketa batzuk Catherine Ashton eta Estoniako kanpo harremanetarako ministroaren artean, Estoniako kanpo harremanetarako ministroa behin estatu kolpea eman, eta nola segundu gutxitara Europar Batasunak eta Amerikako Estatu Batuak esan zuten, errekonozitu zuten gobernu berria, juntzan bisitan, aste betera. Eta han, elkarrizketa pribatu horretan, segurenik Errusiar zerbitzu inteligentziak filtratua, esaten zion, jende gehienak, bazekielan frankotiratzaileak oposizioko kideak zirela. Zertarako sortu zuten egoera horik estatu kolpe bat justifikatu izateko. Eta gainez hortik gutxira ere, Obamak elkarrizketa bat eman zion CNN-eri, eta elkarrizketa horretan esan zuen, beraiek egin zutela gobernuaren aldaketaren negoziazioa. YouTubeen dago elkarrizketa, eta hor esaten du, beraien lana izan zela gobernu aldaketa artekaritza lan hori. Hau da, datu guztiek gainez zer ematen digute aditzera? Amerikako Estatu Batuakek egin zuena izan zela saboteatu Europar Batasunak lortu zuen akordioa. Hilabete bat lehenago, honen aurretik, negoziazioen hilabete bat lehenago, filtratu ziren elkarrizketa bat Victoria Nuland eta bere Amerikako Estatu Batuetako Kieven zegoen enbaixadorearen artean. Eta elkarrizketa horretan, argi eta garbi, Victoria Nulandek momentu batetan esaten du fuck you. Fuck you zergatik, beraiek zekaten beraien hautagaia lehen ministro izateko, zela Artxeni Jatxeniuk, eta bazirudi batez ere Alemania, eta horren zeukaten moderatuago bat, Klitschko, eta horrek ja ematen zuen aditzera, segurenik Janukovitxekin negoziatzenen aldeko jarrera zeukatela. Eta momentu batetan esaten dio bere enbaixadoreari fuck you, eta oso esanguratsua da, honetan zertzegon besteak beste, Europar Batasuna eta Rusiaren artean talka sortzea, eta egon zitezken harremanak oztu eta Europar Batasuna Amerikako Estatu Batuen interesetara lotzea. Lortu zuten orduan, dudarik gabe. Lortu zuten, eta hortik aurrera, Errusia azkar mugitu zen, Krimeako anexioa egin zuen, Donbasen, Donetsken eta Lugansken, hain zuzen ere ekialderago dauden lurraldetan eta aberatsen diren lurralde horietan, autodeterminaziorako, edo referendumak, sezesio referendumak burutzen dituzte, alde bakarreko sezesio referendumak, jakina ezan hor Janukovitxek botoen 90%, baina gehiago atera zuela, baietza irazten du, independentzia baietza. Eta independentzia aldarrikatzen dute, eta hortik aurrera hasten da, hortik gutxira, Kievek erasotu egiten ditu bi autoproklamaturiko errepublika hauek. Eta hor gerra hasten da. Eta horren ostean, dator, Minskeko, lehenengo Minsk bat ditzen dena, klaro. Izutu egiten da Ukraina, izutu egiten dira ere Europan, eta orduan, hasten dira elkarrizketak, Ukraina, Errusia, Frantzia eta Alemania artean. Lau hauek osatzuten Normandiako taldea. Hala ere, berriro ere, gerrara bueltatzen da, eta 2015ko otsailean antzeko zauze gertatzen da. Bapatean aurrera egiten hasten da Ukrainako ejertzitoa, baina kontraofentsiban garbi dago milizik ez dutela bakarrik parte hartzen, eta hor
Errusiar ejertzitoa modu batera, Errusiar ejertzitoa edo Errusiar mertzenarioak. Bakizute Errusiak ere, kopiatu du Amerikako Estatu Batuetako eredu hori, ejertzito pribatuak izatearenak, gauzarik itxusi eta zikinenak egiteko. Eta berriro ere aurrera egiten dute, eta orduan Minsk dator. Eta hor ja bai izoztu egiten da gatazka, ez erabat, intensitate baxukoa bilakatzen da gatazka. Minskeko akordio horien funtsa zein da? Lortzen dutenak berriro ere Europar Batasuneko bi ordezkari Frantzia eta Alemania, eta Errusia, eta Ukraina. Bi provintzia hauek botatuko direla Ukrainara autonomiarekin, hori da funtsean akordioa. Eta 2015-etik 2022 bitartean, 7 urtez, akordioa ez da bete. Lehenengo pausuak eman bezain laster, eskuin muturra oldartu egiten da, eta eskuin muturrak hartu du pisu kualitatibo sondia Ukrainan, batez ere, estatu kolpe emateko klabe izan zirelako, eta gero gerra zibileko borroka horretan ere milizekin klabeak izan direlako. Eta gainera Amerikako Estatu Batuak ere beti lagundu ditu eskuin muturreko talde hauen helburuak esango dut. Ez beraiek igual zuzenean, baina helburuak bai behintzat. Ze beraiek ere Minskeko akordioan zenen sinadura falta zen, Amerikako Estatu Batuena ez zuela parte hartu, eta Amerikako Estatu Batuak ez zeukan interes berezirik asunto hori ondo bidean jartzeko, besteak beste horrela Errusiarentzako tensio foko bat zeukalako aktibatuta. Ordutik 2019 arteko salto bat eman beharko genuke, 2019an Ukrainan aldatu egiten da konstituzioa. Eta konstituzioan sartu egiten da NATOn sartzeko autua, konstituzionalizatu egiten da. Eta hor ere konstituzionalizatu egiten da Krimea berreskuratzeko eskubidea eta armaz bada ere bai, eta guzti hori. Eta ordutik, bereziki 2021ean egon ziren ariketa militar erraldoi batzuk NATOk egin zituena, Ukrainarekin ere bai, Ukrainak parte hartu zuna itxaso beltzean eta Baltikoko itxasoan, eta horri hasten da eskalada, ez da? Erantzun bezala, Errusiak bere ariketa militarrak egiten ditu, 2021eko urte amaieran, batez ere urritik aurrera, asuntoa berotu egiten da berriro ere. Kasu honetan, ariketa militarrekin hasten dira berriro ere Errusiarrak, erantzuna da, ulertzen da pixka dela Kievek egiten dituen ofensiba batzuei Donbasean, ze hor berotu egiten dute berriro gerra, eta ariketa militarrak egiten ditu Errusiak, eta hor ateratzen da Amerikako Estatu Batuak filtratzen duen berri hori, inbaditu egingo dela. Eta ordutik, 4 hilabete pasatxo egon dira, eskalada horretan, batzuk esango dute Amerikako Estatu Batuak hasieratik esaten zuen egia zela. Beste batzuk uste dugu gehiago izan dela autobaitetzen den profezia, Merton soziologak esplikatzen zuen bezalaxe, ez nago esaten ari Errusiak ez zuenik paperean Ukraina inbaditzeko plan bat, beti dazka, horrelako planak seguru dazkala. Beti dazkazu, kontua da, hau noiz jarriko den martxan. Printzipioz, martxan jartzeko borondaterik ez daukazu, baina eskaladak aurrera egiten baldin badu. Eta ikusi dugunagatik eskaladak aurrera egin duen enean, Errusiak azkenean autobetetzen den profezia bezala, edo berdin du, Amerikako Estatu Batuak arrazoia zeukalako, azkenean egin du. Nik gatazka hontaz bi planotan galdetuko dizut, ze gatazka horien baitan kokatzen da Ukrainarena, Georgiarena edo beste askorena, ez? Alde batetik plano geopolitikoa egongo litzake, ze interes daukan NATOk, ze interes dauka Errusiak, eta ze interes daukate beste aktore posible batzuek geopolitika terminoetan espazioek sovietiko honetan, eta bestetik oso garrantzitsua ere, eta asko aipatzen ari dena, ekonomikoa. Hasiko naiz geopolitikoarekin agian errazago dalako. Geopolitikoan badago elementu oso garbi bat dela NATO, ezta? Errusia gero ez da inguratuagoa dago eta sentitzen da mehatxatuta. Eta inguratze horretan, Ukrainak posizio estrategikoa dauka. Hori egon badago. Mendebaldeari begira, ze garrantzia daka Ukrainak ekonomikoki? Nik esango nuke gutxiago daukala. Noski merkatu bada, baina merkatu hori ja kolonizatuta dago aspaldi. Laneskua da, hori batzutan ere azten zaigu, laneskua da, eta hori ere Errusiarentzat laneskua zen ere bai, azkenean potentzik zebilatzen dute beraien eragin esferekin, merkatuak, laneskua eta lehengaiak. Ukrainaren kasuan lehengai askorik ez, badazka lur beltzak, oso
oso onak omen direnak nekazaritzarako, eta, baina, bueno, horrek ere badakiguna, nekazaritzak dakan bario erantxea ez dela bereziki altua. Eta, hain zuzen ere, nekazal guneak pobrenak zian Ukraina. Orduan, mendebaldean entzat, da, nik uste nagusik izan dela, gerturatzearena, Errusiar esfera horretara, eta igual zer ikusi gehiago daka, behin merkatua lortu duzula, zure eragin politiko-militarra zabaltzearekin, esango nuke, nagusiki. Aipatu dituzu bai termino geopolitiko, bai ekonomikoetan NATO edo mendebaldeak ordezkatzen dituen interesak, eta baita ere Errusiak bilatzen duen paper, lehen mailako aktore baten papera izateko, ze beharra daukan bere inguruko espazio hori kontrolatzeko. Baina hemen badago beste aktore bat, presente dagoena, Txina izango litzakena, ez? Kasu honetan, Ukrainaren kasuan hartu duena bakezale edo neutraltasunaren papera, baina zerikusi handia daukana. Zen ere Errusia eta Txinaren arteko harremana asko estutu da azken aldian, ez? Eta lehen aipatu duen gasedukto hori adibide argia izango litzake, baina horretaz gain aipatu da ere batzuetan horren sinplea ez den aliantza hori, Mosku-Pekineko aliantza hori horren sinplea ez dela, eta adibidez Asia zentralean interes kontrajarriak izan ahalko lituzketela Errusiak horren beste kontrolatu nahi duen espazioek sovietiko horretan. Bai, dela bizpahiru aste, Txina eta Errusiaren artean inoiz sinatu dituzten akordiorik importanteenak sinatu dituzte. Eta azken tratatu hau, jada aliantza baten tratatua. Aliantza itxi batetan. Gero ere haude Shangain aliatuta daude, Shangaiko kooperazio espazioan eta guzti hori, baina orain gontan, orain formalki neutral mantentzen ari da Txina, baina hau Errusiak hartu duen erabakia, segurenik Txinarekin konsultatuta dago. Nik ez dut uste momentu honetan Txina eta Errusiaren artean talkarik egongo da, nik justu kontrakoa. Errusia oso importantea da Txinaren zeta bidean entzat, oroar. Batez ere zeta bidearen zat eta lehen gaien kontua batik ere bai. Lehen gaien hornitzaile oso importantea da Txinaren zat, eta importanteagoa izango da horrengo 30 urtetan. Orduan, hor, irudikatzen nahi dena nazioartean, esan dugu, Amerikako Estatu Batuen poloa dago, eta beste poloa Txinak lideratzen du, eta polo horrentzako zeta bide berria, egia da itsasoko zenbait ruta ere landu dituela, baina nagusiki Eurasiaren integrazio ekonomikoa da. Merkatal integrazio oso indartsu bat, eta hor, hanka bat falta da oraingoz. Bai, aipatu dezunez eta ikuslea jakin dezan, zeta bidea aipatzen dezuna, ez, bide komertzial bat izango litzake, ez, puntu ezberdinak lotzen dituena historikoki eta gaur egun Txinak mantendu nahiko lukeen kanal komertzial bat bere merkataritza bermatzeko, ez? Bai, hori da, eta gero itsasoz ere konektatzen da adibidez Latinoamerikarekin eta bar, ezta? Hor badago Eurasian badago hanka bat jokoan, eta hanka hori da Europar Batasuna. Zenet, Eurasiar integrazio osoa gertatzeko Europar Batasunaren hanka behar da. Eta egia bada, momentu enten Europar Batasunaren aliatu komertzial edo lehenengo bazkide komertziala Txina da. Ja ez da Amerikako Estatu Batuak. Baina Europar Batasunan hasiera batetan herrialde batzuk, adibidez Italia sinatu zuten zeta bidean integratzearen alde eta abar, Portugal eta holako batzuk, eta hor Amerikako Estatu Batuak esku hartzen hasi izan, hori oztopatzeko, ezta? Orduan, hor dago borroka bat, eta borroka horretan oso importantea da Ukraina, ze askotan aipatzen da hor Zinoviev Berzinski, izan zala hila dagoeneko, baina izan zen estatu idazkariaren aholkularia Amerikako Estatu Batuetako gobernu askotan, eta adibidez Afganistanen mujahidinen gerra Sobietar Batasunen aurka berak antolatu zuen gutxi gora bera, ideia izan zen. Berak beti esplikatzen zuen, Errusia potentzia Europarra izateari usten diola Ukraina espaldin badauka. Bere eraginpean nola baita, ezta? Eta orduan, Txinari ere interesatzen zaio Errusiaren eraginpean egotea Ukraina zertarako, Europaraino iristeko Errusiaren bitartez, ezta? Ez da modu bakarra, Txina oso pragmatikoa da, noski. Baina, Europar Batasuna bere osotasunean zaila ikusten da, epe motzean lotzea era konbentzitu batetan proiektu horretara, eta hori izan zen hasieratik Amerikako Estatu Batuak ezekan asmoa, ezta? Nolabait ere deskonektatzea Europa Eurasiatik eta bere interesaretara lotzea. Eta hori egiteko modu bakarra dago, tensio militarrarekin.
Zergatik, ze logikak aipatzen duena da, esaten diguna logikak da, azken batetan Europak era naturalean bere zabalkundea Euroasian izan beharko lukela. Merkatuei dagokionean, lehengaiei dagokionean, eta abar. Ez da naturala zabalkundea izatea Atlantikoaren beste aldera. Baina, klaro, Amerikako Estatu Batuak ez baldin badauka Euroasian Europa, Eurasia gabe ezintzea izan munduko potentzia ekonomikoa. Europar batasuna kontrolatzen duen bitartean, edo bere eraginpekoa dan bitartean, hanka bat Eurasian daka. Hanka hori galduko balo, autonomizatuko balitz Europar batasuna, orduan ja Amerikako Estatu Batuak bai potentzia bat jarraitu dezake izaten, noski, baina potentzia hegemonikoa izateari utziko lioke. Kontuan hartu dezan entzuleak, gaur otsailaren 25 izango ditzake, ostirala, lehen elkarrizketa baino egon gera aipatzen, egun bat bestera asko aldatzen dela testuingurua, eta beraz litekeena dela programa publikatzen denean egoera asko aldatu izana, eta beraz aipatzen dituz elementu batzuk horrela ez izatea momentu horretan. Asko hitz egin da alde bakoitzak egin dezakenaren inguruan, Ukraina OTANen sartzeko posibilitatearen inguruan, santzioetatik edo zigor ekonomikotik haratago joateko posibilitatearen inguruan, Rusia noraino iritsiko den bere inbasio militar honetan. Azpimarratuko duke lehenengo elementua da, adibidez, Amerikako Estatu Batuak esaten zuen egia baldin bazen hasieratik, sinez gaitza da ez egon izana benetako negoziazio bat. Ez da egon hasieratik negoziaziorik, egin zuten izan zen antzeslan bat, baina Amerikako Estatu Batuakek ez zuen negoziatu benetan. Eta alde horretatik hori da falta dana, negoziazio bat benetan martxan jartzea. Beste elementu bat iruditzen zaiten oso importantea da ikustea Errusiak eman duen aldaketa. Eta hautsi duela momentu honetan nazioarteko legedia ja oso urratuta zegoen. 1999an NATOk egin zuen erasoarekin Jugoslaviaren kontra, Nazio Batuen erakundearen kontra, eta hor erabakia hartu zuen erasotzea, eta gero etorri zen Irak eta guzti hori, ezta? Orain kontan egin duena Errusiak era proaktiboan arituta da oso antzekoa. Nik esan nuke 1999an gainera berak erabili duen hizkera oso antzekoa da. Gerra humanitarioa eta gerra prebentiboa. Egoera oso arriskutsua da, ze guzti honek adierazten duena da, orain ja ez dela bakarrik NATO egin ditzazkena gerra preventiboak eta gerra humanitarioak, baina Rusiak ere egin ditzazke. Eta bate daki bihar Txinak edo igual bihar ez, baina netzi. Alde horretatik, honek sortzen duen anabasa sekulakoa da. Normalean Errusia beti saiatzen zen era erreaktiboan aritzen. Batzutan nazioarteko legedia aurratuz, horrela era mozorrotuan, tal. Horren kontan egin du NATOk egin zuen bezala 1999. Era ageri batetan, diskurso oso aitzaki, nire ikuspegitik, aitzaki merkeak dira. Zedozein eraso justifikatzea gerra humanitario bezala, ez bururik. Ze sortzen diren kalte alboak ikusten dugun bezalaxe, kasu guztietan handiagoak dira. Eta hor, Errusiak izan duen papera, nik uste sorpresa zerrapatu gaitu askori, aldaketa hori, pasatzerena proaktiboa izatera, eta besarkatzera berak hainbestetan kritikatu duen gerra humanitario eta gerra preventiboa, baina baita ere eskalada horretan pazientzia galdu izana. Eskalada horretan hartu zitzaken beste neurri batzuk. Gasaren iturria itxi, eta horrelako gauza. Baina nahi kontan serioago, horrelako gauzak egin zitzaken. Presionatzeko orain dikan batzezkan beste karta batzuk. Eta iruditzen zait badakit askotan azalpen erraz badala, oso multifaktoriala da. Ikusi dugu aldagai asko daude, eta badakik oso haserre daudela Errusiarrak, eta orain oso haserre daude, eta sartu dira sekulako saltxan, Ukrainan sekulako sarraskia hartatu daiteke, ze erresistentzia baldin badago Errusiak, ez dut uste atzera egingo dunik, berak nahi dituen helburuak lortu gabe, eta honek eramaten gaitu agertoki oso arriskutsu batetara. Ze ez da bakarrik, pentsatzen baldin bazu hau Georgiako bezalako operazio bat izango zala, tamainagatik ez da posible. Erabaki honekin ze ondorio izango ditu Errusiak. Alde batetik, erabaki du, betirako ez duela eraginik izango, eragin ekonomiko, politiko
eta kulturalik Ukrainan ez baldin bada bortxa militarra erabilita. Orduan, hori izango da ondorio bat. Beste ondorio bada, etxean izango duen anabasa, sordakioken anabasa. Gauzak ez baldin bat zaizkio jaten berak pentsatzen duen bezain ondo, Kremlinak pentsatzen duen bezain ondo, etxean sekulako anabasa sortu daiteke. Eta gero, nazioarteko ikuspegitik, ja zuzenean hautsi dituzunean, nazioarteko legediak era argi batetan, eta gainez esanez hautsiko dituzela, portzerto hau bideratzeko 2008an aldaketa konstituzional bat egin behar izan zuten Errusiako konstituzioan, honek esan nahi duena da, prest egon beharko zarela segurenik, mendebaldearen erantzun bat izateko, epertainean, ez dakigu nun, ez nola, baina Errusian interesen kontrako esku hartze argiagoak egoteko. Eta eskalada horietan, askotan pentsatzen genuen, pentsatzen nuen, Errusia itzala iritsiko puntu horretara, eta iritsi baldin bada, orain pentsatzen dugu NATO ez dela iritsiko erantzun bat ematera epe motzean, baina ikusiko dugu nola joan gerra eta kaso erantzunen bat egongo da, epe ertainean egongo da, eta beste balde batetik erantzun bat etorri daiteke, iritsi gaitezke eskalada batetara non gerra, ez esango hirugarren mundu gerra, baina gerra leku askotan dagona, portzierto, eta NATOk gogoratu behar dugu momentu enten dagoen drama humanitariorik handien eta gerrarik handiena Yemenen dagola, eta inor ez duela hitz egiten horretaz. Eta hor NATOren aliatu batek eramaten du aurrera, eta NATO sartzen dizkio armak, da Saudi Arabia. Edo orain dela 2 egun Amerikako Estatu Batuak Somalian bombakatu zuen, eta hortaz ere ez da hitz egiten. Osea, gerra egon badago leku askotan, eta Sirian egon da, eta Libian egon da, eta Israelek bombakatzen du indikan Siria noiz benka, atzo oker espaldin naiz. Baina agertoki hori oraindik eta okerragoa izan daiteke. Ja bada txarra, Ukrainarekin, baina gatazkak areagotu daitezke. Eta gainera guztionek ekonomian sekulako inpaktua izango du, ez Amerikako Estatu Batuetan, ze uharte bat bezala funtzionatzen du geopolitikoki. Bera itxaso zinguratuta dago, Kanada eta Mexiko ez dira etxai berarentzako, eta aliatu dira gutxi asko. Eta beraz, non egongo da saltza? Segurenik, Eurasian. Eta Eurasia zer da? Bere polo ekonomiko kompetitiboa. Ezta? Hor dago. Horregatik, egoera benetan aurreikustea zagartatukoan zaila da, baina eskalada horretan egon daitezkela beste bapatean beste agertoki batzuk. Sirian, asuntoa berriro piztu daiteke, gehiago, ezta? Edo beste lekuren batetan, Asia zentralean, edo agertoki desberdinak egon daitezke. Santzioak egongo dira, eta santzioek kalte ekonomiko handia egingo diote Errusiari, eta horre Errusiak arazo bat izango du, baina guk kaltetuko gaituzte ere bai. Mendik horrela ja dagoeneko garesti ordaintzen dugun energia, garestia ordainduko dugu, eta guzti honek egingo duna segurenik, hasieran hitz egiten genuen, ez da? Nolabaiteko influentzia esferetara bueltatuko gara, eta han globalizazio osoa zana garai batetan, eta globalizazioaren loraldi horrek segurenik atzera pausu batzuk emango ditu. Eta influentzia esfera horien araberako espazio ekonomikoak indartuko dira. Tira, honekin amaiera emango du elkarrizketari, esan bezala gauza asko utziko dituen erdizka, baina ideia orokor bat izateko edo elementu nagusien errepasoa egin dugu. Eta besterik gabe, eskerrik asko gurean egotegatik eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Gaia gehiagorako emango luke, baina ez dugu aukerarik izango elkarrizketan landu diren gaiak are gehiago sakontzeko, beste gai batzu ditugulako ikutu beharrak. Beraz, elkarrizketa hau amaituta, esan bezala, sartuko gara herri mugimenduaren gaian. Esan bezala, eztabaida bizirik egon den eztabaida bat da, eta oraindik presente dagoena, ez soilik Gasteizko txosnen kasuan, baizik eta beste kasu askotan, zer da herri mugimendua, zer funtzio betetzen ditu, zer harreman dauka beste mugimendu politikoekin. Gai guzti hauetan lehenago sartu izan bagera ere, gaurkoan ere errepasoa emango diogu. Komuniko litzake, baten bat astea gaia pixkat kokatzen, edo galako zerbait. Behin baino gehiagotan errepikatu den ideia da, nola ezker abertzalea erabiltzen ari den herri mugimendua berarekin erabat batez datozen edo berarekin batez datozen mugimendu politikoen aurka.
Horren kasu argia dugu, hemen behin baino gehiagotan komentatu den Gasteizko txosnen kasua, zeinetan GKS zein Gasteizko etxebizitza sindikatua kanporatuak izan diren, edo, beto esan da, saien txosnan parte hartzen utzi. Zentzu horretan, denbora guztian definitzen ari da herri mugimendua zerbaitan hitza balitz bezala, baina argi ikusten dugu nola hildo politiko baten guztiz menpeko dagoen, ez? Eta bai herri mugimenduak eta baita ezker abertzaleak nola etengabe egiten dituzten akordioak beragandik eskuinetara dauden sektore politikoekin, baina aldiz beragandik ezkerretara daudenak etengabe erasotuak diren. Zentzu horretan, adibide argi bat daukagu, esaterako nola EH Bilduk EH Bilduri babesa adierazi zion edo babes publikoa egin zuen sindikato de estudiantesekin eta aldiz ikasle abertzaleaken kasuan etengabe izan den erasotua eta bar luze bat, ez? Orduan, inkluso mugimendu sozialistaren hasieratik topatu duen lehenengo kontrakoa izan da ezkertiarrena den sektore hau. Baitzeko, du? Bai, akaso, nik oso interesgarria, ez? Hau da, idea hori. Sortuk eskuinera begiratzen duenean, edo politika egiteko eskuinera begiratzen duenean, Alderdi Sozialistaren ingurura, elkarlanaren bandera hartzen dut, eta aldiz bere ezkerretara begiratzean, harrikadaka hasten da, ez? Aipatzekoa da ere, kontestualizatu behar dela, herri mugimendua bera, herri mugimenduak duela 20 urte zaukan kontestua eta egun daukana guztiz desberdinak baitira, ez? 80. hamarkadaren ondoren, ezkerra abertzaleak lortzen du herri mugimendua dena edo autonomoki zegoen hirugarren espazio hori, antolakunde edo eragile politiko independentek osatzen zuten ehun sozial hori nola daitezen da hegemonitzatzea edo gutxienez bere estrategiaren baitan funtzionatzen jartzea. Nire ustez hor, inflexio puntu bat gertatzen da ezkerra abertzalearen ziklo politikoa izten denean, 2010. Urte inguruan, borroka armatuaren amaierarekin eta hain zuzen ere, herri mugimenduaren baitan, urrengo urtetan, progresiboki bada ere, ematen delako bere frakzio nabarmen batean, batez ere hezkuntza esparruan eta gazte esparruan, nola baiteko hausnarketa momentu bat, ez? Eta hausnarketa momentu horren ondorio, da hain zuzen ere, gerora mugimendu sozialista osatuko duten tesien agerpena eta horien ejekuzioa. Horren adibide nabarmenena, nik ikasle abertzaleak jarriko nuke, ikasle abertzaleak bazelako herri mugimenduaren antolakunde nagusietako bat, hain zuzen ere maila nazionalean nagusina izan zitekena ere. Eta hain zuzen ere, hori adibide da nola herri mugimenduan zeuden espazio politiko desberdinek eta antolakundeek hausnarketa momentu horren ondoren direktamente beste estrategia politiko baten autua egin zuten, ez? Horrekin batera beste prozesu bat ere eman zen, eta hain zuzen ere despolitizazio prozesu gero eta zabalago batean herri mugimenduak bere posizioa eta indarra galtzen joan zela. Eta hain zuzen ere, egun herri mugimenduaren kontzeptu bezala daukaguna da, orain ezkerra abertzale ofizialistarekin posizioetan edo sorturen posizioetan dagoen egun politiko hori, ez? Askoz ere ahulagoa dena, txikiagoa dena, eta erabiltzen dena deskontestualizatuz guztiz mugimendu sozialistari edo guri aurre egiteko. Mugimendu sozialistak berak lotura zuzena daukanean herri mugimendua zen horrekin, ez? Dago oso markatuta terrenoa, nola baita esateagatik. Eta terreno horren baitan mugitzen dira herri mugimenduko talde asko, behin terrene hortatik hanka bat ateratzen dezunean edo kanpora egiten dezunean, ikusegu erasori nolakoan eta nola berriro markatuta dagoen jokaleku hortara itzultzera behar zaituzten, ez da? Hori behintzat badan ikuste, esandako terreno hortatik ez ateratzeko erabat. Nik gustat gaina lehen komentatuenakin, ez? Herri mugimendun kontzeptue teorian azaltzen dara zerbait zabala, anitza, baina praktikan gero dela kontzeptu bat oso termino baztertzailetan nahi dana eraikitzen eta erabiltzen nahi diena mugimendu sozialistan kontra erabiltzeko, ez? Eta zentzu hortan, nik uste importantea dela batez ere seinalatzea adibidez erabiltzen den aniztasunen kontzeptu horrek zer egiten dione referentzia, ez? Aniztasunen kontzeptue bakarrik onartzen da nire programa reformista zuk errepikatzen badezu zure sektore konkretun, ez? Hau da, sektore ekologista baten nire programa reformista bultzatzen dezunen, emakumeen mugimendun programa reformista hori aurrera eramaten denen, eta zentzu hortan
nola indartzen den, horren famosoa da noain, intersekzionalidadeen kontzeptu hori, ez? Bakoitzak bere sektoren, nire programa aurrera eramaten badauke eskumen guztie, hoi bere kabuz aurrera eramateko eta izateko sektore bat zabala, autonomoa, ezakitze, hitz horietan erabiltzen dana. Aldiz, planteatzen denen proposamen bat, orokortasun batekiko haustura bat planteatzen duena, edo matinek esan duena, ez, hortik hanka bat ateratzen duena eta realmente guzti horri kontra jartzen zaiona, edo hortik kanpo gokatzen dana, ja aniztasune galdu iten da. Eta bain, de hecho, problematikok zuek zeate, zezuek aizate eraso bat burutzen. Erasoa ganen berdin kritika politiko bat gauzatzea. Gaina kontuz, ez esan antikomunista dianik hartzen dituzten posizioak, ze komunismoa kategoria moral huts batera mugatuta eta bere eduki politiko guzti hori kenduta, beraiek esan dezakete komunista diala, pertsona honak dialako eta klaserik gabeko gizartean nahi dutelako, eta bitartean mugimendu sozialistari adibidez etengabeko erasoak egin. Bai, gaina nik uste hor, kurioso dela ez, gero gu seinalatzen gaituztelako, herria mespretxatzen degula, ez degula ondo kokatzen etxaia, gure erruz ezkerra banatzen ari dela, eta egiten dute olako iruditegi bat, nun planteatzen dutena dan, etxaiari kontra egitea da ezkerra kuantitatiboki batzea. Horrek ez daukenen ezanka ez buruik, hemen planteatzen nahi gana da, edo zerbaitek urduri jartzen badu etxaia da, errealki, bere botere politikoa, zalantzan jarriko duen estrategia politiko baten baitan, gero eta jende gehiago batzea, ez kuantitatiboki batzen egotea hemen edo zer, eta hor duen gugoi planteatzen honen, horrek oinarri bezala edo aurre baldintza bezala dauken zea bakarra da kritika politiko batetik abiatzea guztia. Eta niretzako importantea da eztabaida estrategikoena, ze hoi da hau markatzen dena auzi politiko bezala. Eta hori erraz nabarmentzen da, ze Gasteizko kasua adibidez da hain zuen ere, beto politiko bat jartzea, txosna batzorde batean parte hartzeko, ez? Ez arrazoi tekniko batengatik, baizik eta irizpideak uste betetzen ziren. De hecho, ez dituztenak betetzen beraiek dienen. Orientazio politikoagatik izan da beto, ez? Horretik da beto politiko bat. Bai. Gitzeko beste aspekturik edo? Nik eitzeko, argi ikusten dela nola instrumentalizatzen den herri mugimendu hau, eta hori argiago ikusteko, begiratu behar dugu noiz zabaltzen dena eta nork egiten duen hau. Orduan, honen adibide argia dugu, nola iritsi diren errepresio kasuak erabiltzera eta hau ere instrumentalizatzera, inungo oinarririk gabe justifikatzeko ematen ari diren eraso batzuk. Horren arira azkeneko asteetan eta sare sozialetan ezker abertzaleko inteligentziak eta tartean liberatuta kuadro politiko nabarmen batzuk eman duten ikuskizun penagarria benetan argigarria da. Nola aprobetxatzen duten polemika dagoen aldiro sartu eta alduten guztia hortik ateratzeko, alik eta dimentsio handiena emateko eta beharrezkoa balima ez dagoen lekutik ateratzeko, zera bakarrik irudikatzeko polemika dagoela gure inguruan eta hola ulertarazteko gu garela polemika hori sortzen dugunak. Gai mamitsua da eta hor airean utziko dugu azken hausnarketa hori, baina denbora gabe gaude, beraz hemen emango dugu amaiera gaurko programari. Eskerrik asko horregoteatik eta hurrengo programan ikusiko elkar.